Ikusi irratia. Nik usentzulok eta ongi etorri Ikusi irratia saio berri batera dagoeneko sartu gara, 7. denboraldi honetako azken txanpan, azken hilabetean, eta hilabete honetan ere, nola ez, elkarrizketa interesgarriak izango ditugu gurean, eta gaurkoan egia esan, duela desentetik dagoeneko komunikadez bide ezberdinetan, herrietan ere bizitzen ari garen zerbaitetaz arituko gara. Euskaraldiaz. Hain zuzen ere, eta egia esan, begiratzen badugu, azaroaren 23 eta abenduaren 3 artean, ospatu behar da beraz, denborarekin gabiltz, hau antolatzen eta hortxe gebiltzan, noiz hitz egin zer, erabaki genuen, Goierrin herri guztietan, honetan lanean eta lantzen ari direnez, ordezkaritza txiki bat aukeratzen, eta gaurkoan Lazkao eta Beasaingo batzorretako kide banarekin izango gara beraiek, Laida Begiristain. Eta Patxi Saez ditugu, lehendabizikoa Lazkaoko taldearen izenean dator, naiz eta bea taundarra den, eta bigarrena Beasaindarra, nola ez, Beasaingo taldetik Gabon, eta ongi etorri bioi. Eskerrik asko. Eskerrik asko, eta mila esker gonbidapenagatik. Nik uste, horixe agian atomizatu dagoen zerbait da, herri bakoitza bere taldea martxan dagoelako, baina nik uste polita izan detekela, hau orokorrean pixka bat landu eta esperientzia ezberdinak ezagutzea, ez? Denbora pixka bat badara mazuelako dagoeneko biltzen eta batzorde hauek martxan mantentzen, ez? Egia esan interesgarria da esperientzia konpartitzea, ez da, zerotik hasten den zerbait da, gauza berri bat, eta, beti etortzen da, ideiak izatea ondo, eta, guk denbora luze-luzeare ez da magu egia esan, baina, ja hasi ginen hasiera batean Euskara batzordean antolatzen, da orain bai hasita gaude, herriko batzorde iriki hoietan, lanean, eta, esperientzia konpartitza beti ondo noski. Eta zuek, Patxi? Gurean ere, 3 bat hilabetea hasi gehala kontu hontan, eta, poliki-poliki, indar hartzen nahi dan kontu bada, haunditzen eta haunditzen dijoan kontu bat, eta, ikusten dugu, naiz eta oraindik urruti xamar dagoen hasiera, badijoala pixka bat bere forma hartzen, bere bidea egiten. Horixe esan izan, ez? Azaroaren 23tik abenduaren 3 izango da. Kanpotik begiratuta behintzat, sentsazioa ematen du, denborarekin ari garela, antolatzen, ez? Behartzuen halako denbora, halako lan aurretik Euskaraldiak? Nik uste, baietz, ez da, kontua da, iruditzen zaigula dela, 11 egunez Euskaraz hitz egin dakitxo, baina horretarako herritarrak prestatu egin behar ditugula, gu geu prestatu behar garela batzordetako jendea, herritarrei ondo transmititzeko zeinen ariketa honen helburua ez da, eta horrek bere denbora eramaten duela, eta jendea kontzientziatu eta aktibatzeko ere lana egin behar dela atzetik, ez da. Agian sare bat sortzeko intentzioare badago, hau da, ez da bakarrik 11 egun hauek, sentsazioa ematen du, halako denborarekin lanean hasita, denboran iraunkorrago izango den zerbait, antolatzen edo sortzen ari zaretela, ez? Hori da, asmoa azken batean da, asmoa aurtengoarekin ez gelditzea, baizik eta aurtengoa da lehendabiziko Euskaraldia, eta bigarrena ere, ari dira nolabait ere esateko antolatzen edo irudikatzen nola izan behar duen, eta nondik nora joko duen, eta oraindik lehendabizikoa ez da hasi. Izango da, arnaz luzeko ekimen badau, azken batean Euskaraldiak izan nahi duena da, azken batean eraldaketa soziala eragin nahi duen ekimen bat da, eta ekimen horrek bere denbora behar du, denbora asko, urtea beharko ditu pixka bat, gizartea bustitzeko, gizartea blaitzeko edo jendea honetara ekartzeko. Euskaraldia, Euskararen aldia eta erronka, garbi aipatu duzue, 11 egun euskaraz egitea. Horrela esan da, simple ematen du, ez dakit? Hala ematen du, baina konpromisoa ere eskatzen du, ez da, eta hori da eskatzen, ez da, konpromisoa ez da 11 egun euskaraz, hau da, Patxik esan duen bezala, ez da, pauso bat, aurrera begira, ez dira 11 egun jarraitu egin behar da, eta konpromisoa da gure hizkuntza ohiturak aldatzea eskatzen duelako, ez da, eta hori asimilatu egin behar duelako lehenengo, ez delako erresa, ohiturak, barrenatuta ditugun ohiturak sustraituta duenak askotan aldatzea kosta egiten zaigulako, edo zein arlotan, eta hori da lortu behar dena, ez da, eta horrek
badauka bere lana, bai. Ederki, bai, Batxi? Bai, azken batean Euskaraldia, bueno, da gizarte aldaketarako kontratu sozial bat, nolabait ere Euskaraldian parte hartzen dutenak, hitzarmen bat egiten dute beraien artean, 11 egun horietan, euskarari bidea emateko. Azken batean, hitzarmen sozial hori da, euskararen berdintasunerako hitzarmen soziala. Zergatik berdintasunerako, azken batean, euskaldian parte hartzen duten guztiek, euskarari ematen diote euskari aukera, esate baterako. Hizkuntza bat gizartean beste edozein hizkuntza bezala berdin erabiltzeko oinarrizko baldintza badao. Zuk zure hizkuntza egiten duzunean beste guztiak ulertzeko, gutxieneko baldintza hori da. Besteak ulertzea zure hizkuntza eta zuk besteena jakina komunikazioa bestela ez legoke. Eta euskaraldia hori da, azken batean, euskaraz egiten dutenak eta euskaraz ulertzen dutenak, elkar hartzen dute, euskararen berdintasunerako hitzarmen bat sinatzen dute, adostasun bat egiten dute 11 egun horietan euskarari bidea jartzeko eta baldintza egoki batzuk jartzeko euskaraz egiteko. Eta bide horretan aurrera egin ahal izateko bi figura nagusi sortzen ditu euskaraldiak, eta horixe da ekintza guzti honen bi zutabeak horiek dira, ez? Bi jarrera, ez? Aho bizi eta belarri prestak. Azaldi guz, zer den pixkat, etxan daudenak ulertzen joateko, ere zer izango diren 11 egun hauek zer den euskaraldia? Bueno, aho biziak egingo duena da, nolabait esateko, bere behintzat euskara ulertuko duen ororekin euskaraz hitz egin, eta ezagutzen ez duen pertsona horrekin edo lehenengo hitza euskaraz egitea, ezta? Hori da nolabait laburbilduz esan da, aho biziaren rola edo, bai? Eta, belarri presta... Belarri presta gutxieneko baldintza bat behar du, alegia, berari euskeraz egiten dionari ulertzea. Orduan, hori da gutxieneko baldintza, belarri presta izateko, alegia, edozeinek euskeraz egiten dizunean zuk horri ulertzea. Egia da, ez diozula dena ulertu behar, aukera dago, eskatzeko, aizu poliki hitz egin, mesedez, ni belarri presta naiz, eta pixka bat, hau biziak ere ikasi egin behar du belarri prestari hitz egiten. Eta gainera hau bada zerbait, ez dena, librea noski, librea nahi duen guztiak parte hartu dezakelako, baina izena ban behar da, ez? Parte hartu nahi dutenak, txapa bat ere badagoelako, kontatu iguzue, pixka zer egin behar du jendeak, ekimen honetan parte hartu nahi badu. Bai, hau da, norain arte herri bezala izena eman dugu, eta irailaren 20-tik aurrera okerrez bandago, norbanakoek izena emango dute, parte hartzeko ekimen honetan, eta aukeratu beharko dute zein den beren rola, bai? Eta, txapen kontua ere, dagoeneko ja martxan dago, herri bakoitzak egiten ari garen aurre ikuspen bat, zenbat jendek uste dugun parte hartuko duela ekimen honetan, eta, hortan estimazio horretan gabiltza orain, eta irailaren 20-tik aurrera esan bezala, herritarrek izena eman izango dute. Bai. Bi gutxieneko baldintza daude parte hartzeko 16 urte izatea, alegia 16 urte baino gehiago izan behar dira ekimen honetan parte hartzeko, eta bigarren baldintza esango nuke euskeraz ulertzea, gutxieneko baldintza hori da. Hortik aurrera, Eta modu honetan lortuko duguna, edo zainderi berritzaia iruditzen zaidana da, elkarrezketa elebidunak sortuko ditugu. Hori da, nik uste dut hori dela euskaldia daukan berrikuntzarik handiena. Orain arte, euskaren erabileraen jokoan, sartze genitun bakarrik euskeraz egiten zutenak. Beti galdera izaten zen, badakizu euskeraz? Euskeraz egiteko hori galdetzen genuen. Eta orain, joko zelai hortan, sartu ditugu, euskeraz ulertzen dutena. Ulermen bat daukatenak. Eta hori berrikuntza handia da, ze azken batean aukerak handitu egiten dira euskeraz egiteko. Gipuzku batean esate baterako 150 dira euskaldunak, baina ia euskaldunak euskera ulertzen dutela beste 120 dira, 170 beraz, alegia 10-tik 7 parte hartu dezakete ekimen honetan edo euskerari bidea eman diezaiokete. Behasainen esate bateako 180 badirudi Goierrin askori galdetuta, behasain
izango litzateke, behar bada, herririk erdaldunena, askoren buruan. Imaginarioan, hori da, askoren buruan, baina behasainen, 160 dira euskaldunak, eta 120 dira ia euskaldunak, alegia, 180 iristen gara. Orduan, horrek, esparru asko zabaltzen du, joko zelai asko zabaltzen du, eta jokalari asko jartzen ditu joko zelai hortan. Eta hori dauka euskaraldiak. Ekimen zabala izan daitekeela. Eta bada zerbait gainera, guretzako berritzaile izan daitekena agian, baina Katalunian adibidez oso normala dena, ez? Hau da, telebistan ere ikusten duguna, ez? Batek erdera ditzen eta beste Kataluindarrez erantzuten dio. Horragian euskerak, ez dakit, alde batetik euskaldunon konplejuek izango zuten eragina baita ere, baina baita ere, agian bortitza ere egiten zaigula, ez? Hain ezberdina da hizkuntza, ez da? Erderaz egiten digunari euskeraz egitea, lehenengo asaldi agian, baina gero, ez dakit, gaizki sentitzen gara, ez? Katalana eta gaztelania oso gertu daude elkarren gandik, orduan, berez, nahiz eta katalanez jakin, gaztelania dakiten guztia belarri presta dira, han. Denak ulertu dezakete katalana, eta orduan horrek aukera ikaragarriak ematen dizkie katalaniztunei katalanez egiteko. Guk hori ikasi egin behar dugu, hemen askotan euskeraz egin eta erderaz erantzutea, edo erderaz egitea euskeraz hitz egiten duenari, hartzen du desorosotasun bat bezala, askotan, eraso moduko zerbait bezala, eta hizkuntza aldatzen dugu. Normalean egokitu egiten gara, erderaz egiten duen horren hizkuntzara. Eta euskaraldiak dakarrena hori da, ohitura berri hori aldatzeko proposamena da. Alegia, belarri prestxapa daramanari, zuk euskeraz egin diezaiokezu, baina behar bada berak erderaz egingo dizu. Egia da badagoela joera bat, beti hizkuntza bakarrera jotzeko. Orduan, kasu honetan, nola euskaren aldeko ekimen bat izango da, segurasko belarri prest horrek ahalegin egingo du euskeraz egiteko gutxienez, esalditxo batzuk, edo dakizkien ez du den egingo euskera segurasko, baina gauza asko egingo ditu euskeraz, eta behar bada berari ere egoki etorriko zaio, pixkat euskerarako bide hortan jartzeko. Eta txapa horiek asko lagunduko dute gainera, egia delako, uste duguna, eta manduzun datu hori nik uste dudela argigarriena, uste duguna, baina askoz jende gehiago, ulertzen du euskera. Askoz gehiago, eta gero aurreritze asko ere baditugu, lehenengo hitza euskeraz egiterako garaian, ez da, itxuragatik, edo gauza eta ez agian kanpotarra bakarrik dirudilako, arropagatik dagoeneko, erabakitzen dugu norbaitek euskeraz dakien edo ez, ez? Dala gutxi izan nintzen adibidez topaguneak antolatutako prestakuntza batean, eta jarri ziguten ariketa bat izan zen, argazki batzuk, eta nori egingo zenioke lehenengo hitza euskaraz, ezta? Eta gehiengok iritzi bera geneukan, ez? Ikusten genuenean Aitona Artzain baserritarra txapelarekin ari bai, baina, beste itxura bateko pertsonari arropagatik, edo beste arraza batekoari, edo gehiago kostatzen zaigu, eta hori oraindik oso barneratuta daukagun zerbait da. Euskaldunok txiki-txikitatik daukagu gatazkaren sindromea, alegia. Beti ibiltzen gara, goazen tokira goazela, edozein begiratzen, euskaraz egingo alduten hemen, badagoen zerbait adierazten diguna euskaraz egiteko modua daukagun, eta ez badugu horrelako ezaugarririk ikusten, egokitu egiten gara eta erderara jotzen dugu. Hori da, gatazkaren sindromea, alegia, badakigu erderaz egiten badugu, behar bada, albokoak esango du ez du jakingo, eta hizkuntza gatazka bat sortzen da. Eta azken batean jarrera egokitzailea hartzen dugu. Orduan, euskaraldiarekin jarrera eraldatzailea bultzatu nahi da. Alegia, ahobiziak, txapa hori daramanak, eginkizun badauka, ez ezagunari ere euskeraz egin behar diola. Alegia, jarrera urratzaile hori hartu behar duela. Jarrera eraldatzaile hori. Eta hori oso garrantzitsua da. Egia da, belarri prestak ere, bere aldetik ahalegin bat egiten duela, esaten du, zuk egintzazu euskeraz nerekin, nik ez dizut eta inongo oztopori jarriko euskeraz egiteko, eta hori ere, bada jarrera aktibo bat, nola baita esateko, egiten du ahalegin bat ere belarri prestak. Orduan, bien aldetik, badago aldaketarako
ahalegin bat. Eta hori da Euskaraldiak daukan garrantzitsuena. Eta aurreritziz esaten genuenarekin, eraldatzaile eta errespetuzkoa ere esango nuke. Askotan guk isten diegulako euskararako bidea. Ez? Askori erabakitzen dugulako beraikin lehen hitz hori erderaz egitea. Eta asko ziurraski badabiltz euskara erabili nahian edo ikasi nahian, ez da? Eta eskertu ere egingo dute. Lehendabiziko hitza euskaraz jasotzea, ez? Bai, noskin ikuste, baietz hori badaukagula, itxuragatik esan dugu moduan, beste berak esan du moduan, nora goazen, askotan, hiriburura goazenean, eta horrelako zeak izaten ditugu, ezta? Eta azkeneko topaketa hauetan, Donostiako Euskara Zerbitzuko partai batek esan zuen, mesedez, probintziatik jendea etortzen denean, mesedez, hitz egin euskaraz. Donostian, posible da euskaraz egitea, eta ez alde zarrean bakarrik, ez? Eta daukagu horrelako zerbait, guk nahi dugu egin, Euskara Zerbitzuan antzerketak egiten ditugu, eta uste duguna, oroar uste duguna, baina jende gehiago da kapaz euskaraz egiteko. Baina badauzkagu horrelako zerak, eta orduan zuk ere aukera izten diozu pertsona horri, ez? Edo nolabait oztopatzen diozu. Eta aldi berean, berak, Patxik esan duen moduan, ez? Belarri prestak ere nolabait aukera zabaldu egingo dugu guztioi, askotan orain arte egin ditugun elkarrizketa gaztelerara pasatzean berehala, euskaraz egiteko espazio hori izatea, ez? Orduan, bi aldetatik aukerak irekitzen dira. Baina begira ze gauza txikia da, lehen hitza euskaraz egitea, edozein lekutara sartzen zarenean, edozeinekin elkartzen zarenean, ze gauza txikia da, eta zenbat aldatuko luken dagoeneko, ezta? Eta zenbat areagotuko luken euskararen presentzia kalean, ez? Hau da, eta ez da ezer zaila, ez? Bueno, batzuk egiten dugu dagoeneko, baina bai da agian zerbait, lehen aipatu dugun elementu horiekatik jendeari kostatzen zaiona oraindik, ez? Bai, gainera jarrera txiki horrekin emaitza handia lortzen dira, Lasarten esate baterako, egin zuten horrelako ekimena, Euskaraldian aurretik, hain zuzen ere Euskaraldia Lasartetik datorren esperientzia bada, Lasarteko ura ikusi, arek emandako ekaitzak aztertu, eta pixka bat harren hildotik antolatutakoa da Euskaraldia. Eta Lasarten, hango Euskaraldian, esan dezagun Euskaraldia, parte hartu zutenek, 120an handitu zuten euskaren erabilera. Eta ez bakarrik 11 egun horietan, han 11 egun baino gehiagotan egin zuten, uste 40 egun izan zirela. Eta handik 3 hilabetera ere, oraindik mantendu egiten zuten erabilera maila hori. Orduan, hau ondo egiten badugu, euskaren erabilera asko igoko da. Bai, nik ere kasu hori ezagutzen dut, hori da, ez? Emaitzak erakutsi dute, Lasartetik datorren zerbait da, beste toki batzuetan ere egin dute, eta emaitzek argi erakutsi dute, erabilera igo egiten dela, ez da? Eta orduan, esperimentatua dagoenez, ja, tokatzen zaigu denok elkarrekin egitea. Hori da. Bigarren ordian hitz egingo dugu astapenez eta Euskaraldia honen jaiotzaz, baina jakin nahiko nuke pixka bat. Askotan, goierritarrok ere badugulako horrelakoetan, autosufizientzia bezala, hemen ez da beharrezko, hori agurainen egin beharko dute edo, ez? Zein da benetan goierrin Euskarak gaur egun duen egoera, baipatu adibidez Patxik hori behasengo datu gotu dulako, eta ziur bat baino gehiago etxean harritu egin dela, ez? Zein da errealitatea Euskararena? Goierrin gaur, eta zeinek behar du helburua edo zein da Euskaraldiaren edo orain sortu den mugimendu honen helburua. Gure eskualde mailan, Nik esan nuke Goierrin errealitate desberdina daudela. Badira oso herri euskaldunak, Segura eta Zegama eta inguru hori, eta gero Beasain herri handitxogoak edo handia diren herriak, Beasain, Ordizi, ez dakit Lazkao ere sartuko nuke hirukote hortan, beste egoera batean daudenak euskarari dagokionez. Erdaldunagoa dira, herri handiak, orokorrean Euskal Herrian gertatzen dana, erdalduneak hiriburua dira. Eta hiriburuetan bizi da jendearen herena, eta Euskaldunen herenaren bizi da. Orduan, askotan esaten da, ezta? Hiriburuak irabazten ez baditugu euskararentzat, ez dugu euskara normalizatuko. Saizar Bitoriak esan zuen, ezta? Bilbo irabazi behar dugu, bestela Bilbon izango gara edo bestela ezkea izango, esan zuen, orduan. Hala gertatzen da hemen ere, Goierrin, esan nahi dut, bai Beasainen, Ordizi Lazkaon, herri handitxago horietan, euskerari tarte handiagoa egin behar diogu, toki irabazi behar du euskerak, eta edozein ekimen da ona,
euskerari zea zabalago emateko. Eta nik uste hori bilatzen dugula denok, ez? Euskaltzale guztio, nahi duguna da, gure herrian, gure ingurunean, gure harreman sarean, euskera gehiago erabiltzea, eta aukera izatea guk euskeraz egiteko. Azken batean, hoxe da, harreman sareak, zabaltzea, trinkotzea, hori bilatzen dugu. Joño, hain pertsatzeari naiz, gurean ditugun aurreritzikin eta dagoeneko zein eraldatzaia izan daiteken, belarri prestea, obizi, jarrera honekin funtzionatzen hastea, beste hiriburuetan edo, aurreritziak asko handiagoak izango direla, dagoeneko iraultza bat ere izan daiteke hau, ondo egiten bada, Sorpresak askoz gehiago izango direlako, esan nahi du, ziur aski, ez? Bai, eta gero ari gara herrietan da hirietan, eta agian beti, ez dakit, beti, baina askotan buruan dago kalean, kaleko erabilera, baina gero oso garrantzitsua baita ere, hau esparru guztietara zabaldu behar dela, ez da? Adibidez, ez? Lanean, askotan jende asko dago gure inguruan, ez da? Naiz eta bereak lagun artean familian euskaraz egin gero lanean, ohiturarik ez daukana, edo lanean ez dagoena euskara hain zabaldua, eta esparru horiek ere oso garrantzitsua dira, ez? Lan esparrua ere benetan garrantzitsua izango da ariketa honetan erabilera handitzeko, eta gainera txapa eramateak, paparrean txapa hori eramateak, bai hau bizi edo pelarri prestan txapa eramateak, ekimenari ikusgarritasuna emango dio. Euskaldun eta euskaldun asko, plazaratu egingo dira. Lasartzen armariotik atera, esan zuten. Orduan, besten bere herrikiden aurrean azalduko dira, ekimen honen bultzatzaile bezala, eta ikusgarritasun horrek, pixka bat, euskera ere ikusgarri egingo du, gure kaleetan, gure zea guztietan. Hori ere ekarriko du, euskaraldiak. Eraldatzaile hitza, erabili dugu dagoeneko, behin baino gehiagotan, eta egia esan, Beasainen talde aurkeztu zenutenean, Goierri Telebista izan zen bertan, Patxirekin hitz egizketan aritu ginen gainera, eta bertan esan zenuen gauza, atera bat ados dagoena, eta behin baino gehiagotan buruti pasazaidana, eta bada, euskalgintzan edo euskera zabaltzeko lan horretan, badirela urte batzuk non, sentsazioa dugun, ez du esango geldi, baina bai tapoi moduko bat edo badagoela, edo gustatu zitzaidan figura, biribilgunean bueltaka gabiltzala, eta irtera ez dugula bilatzen aurrera egiten jarraitzeko, ez? Hau bada bide berdinetik ez jarraitzeko zerbait, ez? Eraldatzaia aipatu du, baina iraultzaia ere bada neurri txiki batean, ez? Hau da, gauza berdinak behin eta berrez egiten baditugu, emaitza berdina izango, ez? Bada, beste bide bat, edo beste metodologia bat bilatzeko intentzioa baita ere, ez? Bai, hor biribilgunaren figura askotan azaldu da euskalgintzan, bidegurutzaren are bai. Nik askotan kontatzen dut bizi dugun egoera, euskera landare bat dugu eta lorontzi batean dago, ezta? Orduan, landareak izaten dira askotan lurraren araberakoak, ez? Lurra nolakoa, alako izaten da landarea, indartsugoa edo ahulagoa, eta, hizkuntzak ere hiztunengan bizi dira, ezta? Orduan, irudika dezagun, euskara landare bat dugula eta lorontzi batean daukagula, eta azkeneko 30 urteetan, lorontzi horrek, orain dela 30 urte, baino 150 lur gehiago dauka. Alegia, lurra irabazi du, lur gehiago du, baino ze gertatzen da, landare horrek ez dela azten, lehen bezala jarraitzen du, lehengo gainera osto batzuk ere arnasa ostoen bidez hartzen dute landareak, eta euskerak ere arnasgunen bidez hartzen du, euskaldunagoa diren herrioitan dago euskaren arnasguneak. Hoietan ere, landare horren osto batzuk ere, pixkat oraildu egin dira, pixka bat igartzen bezala hasi dira, eta baina 30 urte pasa dira, lur gehiago daukagu, lur berri gehiago daukagu, baina lur horrek ez dio bizi indarrik ematen, hori ikusten dugu, euskara ez erabiltzen. Ze gertatzen da? Gauza asko horren beste saio baterako izango nuke, eta gustora egongo nitzate gainera zuekin hortaz izketan, baina bai hor, nik beste azterketa edo sozialago bat egingo nuketan, niretzako militatzearen urteak amaitu dira. Baita. Hau da, konpromezua, nik uste jendeak eta uste dut gu garela lehenengotakoak, nire belaunaldikoak esan nahi dut. Militantzia bukatua lehen, bazen euskaraz ibili behar dut gure hizkuntza delako,
gurri horrek balio digu. Baina gaur egun gazte askori horrek ez die zer esaten. Eta euskarak militantziatik edo konpromisotik erabilgarritasunera jauzia egin behar du. Hau da, gaur egun gaztek ikusi behar dutena da, euskarak erabilgarria dela. Eta ez erabilgarria bakarrik, baizik eta beharrezkoa dela hainbat gauza egiteko. Jarraitzen badu euskeraz betiko gauzak egiten, jende horregi ez da erakargarria sentituko. Lortu behar duguna da, berai interesantzizkien gauzaik euskeraz egotea, ez? Hori da, bai, ja joan naiz berriz, baina nire borroka, eguneroko borroka. Gehiago dauko, baina gaztenak komentatzen zuen egia da, ez? Nik konkretuki Lazkaoko kasua ezagututa ez da. Lazkaon gertatu dalako fenomeno bat, eta izan da duela urte batzuk, egindako kale neurketa batean, Lazkaon plaza inguruan, ikastola inguruan, euskara, ia elkarrizketa gehienak euskara zirenean, eta gaztelerazko elkarrizketak gehien beste, ez erdigunean dauden auzoetan gertatzen zirenean, gaur egun, hainbatetan plaza eta ikastola inguruan eta gaztelaria entzuten duzu gaztetxoen artean, ez da? Ikastolako ikasleak dira, eta asko eta asko guraso euskaldunen seme-alabak, ez da? Eta hor badago zerbait, ez dutena ikusten, edo jaso ez dutena, ezakit ez dugun jakin transmititzen akaso, baina badago zerbait, ez, zuk esaten duzun horretaz. Eta horregatik da, agian hain garrantzitsua esaten genuena, metodologia aldatu behar da, ez, beste zerbait probatu behar da, beste zerbait jarri behar da martxan, ez? Hor badago datu bat, esate bateako, Euskaldunen 44%, 45%, erdiak errazago egiten dute gaztelaniaz, euskeraz baino, eta hori bada oso datu... Hau da, euskal iztune, normalan euskeraz bizi direnen erdiak erosoago egiten du? Erosoago, errexago egiten du gaztelaniaz, euskeraz baino, eta askotan izaten da hori aukerarik ez daukalako euskeraz egiteko. Orduan, euskeraz egiteko aukerak jarri behar zaizkie euskaldun horiei, ze azken batean bai oinez egiten, ibiliz ikasten da oinez, baita ere txofertzen eta bertxotan, oin dela aste bete irakurri nion Andoni Egainari, bertxo egin ala egiten da ondoen, eta gauza guztia berdin, baita ere hizkuntza batean hitz egitea ere. Orduan Euskaraldia bezalako ekimen berritzaile hauek aukera ematen dute egiteko eta eginez ikasten da. Eta zabaltzeko, bai jauna. Eta erraztasuna lortzen da. Hori bai da, erronka nagusia. Lehendabiziko atsedenaldira iritsi gara, eta nola ez, gure gonbidatuak ere aukeratu dituzte, beraien kantuak eta lehendabizikoa, Patxik esan zigun, Euskaldia kantua badu, eta bai, topatu dugu, ez da, takolo gainera, zaldi bitarra ikusi dugu, hor aurrean kantuarekin, eta bai, Gabi de la Maza ere fitxatu dute dagoeneko, sareko, YouTubeko, karaoke egilerik ezagunena, Euskal Herrian. Asko entzungo dan kantua izango da. Asko entzungo da. Bai. Hementxe, primizian iaia, bideoa berria bai da, horreko astan ez nulako topatu, bideoa aste honetakoa da, beraz, hementxe duzu, Euskaraldiako kantua. Batez ere minganietan, more gorri euforian, urdin hemen horian, elkarrekin dantzan, lasarte horian, batu mugitu da izan puntu, bihurtu ditzakegu positibo, azken puntua puntu, suspensibo. Beste bat, du jarraika, inoiz baino gehiago, da amaika. Kale bazterretan parketan, denda eskola tabernetan, bihotz belarrinek buruetan, baina batez ere minganietan, more gorri euforian, urdin hemen horian, elkarrekin dantzan, lasarte horian.
horixe, izan duzu Euskaraldiako kantu eta Patxik esan digu bezala entzun behar da. Laia, ez? Hau oraindik arazaro arte geratzen zaigu eta gehi bat egun horietan ziur guztiok ikasiko dugula, ez? Bai, pentsatzen du, bai, etzala espero bentsat. Aurretik, herrietan maila jarriko dira izena emateko, eta pixka bat Euskaraldiaren berri emateko, eta segurasko mai horiek herrietan jartzen direnean, neongo da, kantu hau, jotazu. Bai, girotzeko, eta bai. Hori da, ederke, aipatu duzue, irailean hasiko dela, ez? Izena emateko epea. Irailaren 20tik aurrera. 20tik aurrera. Bai. Ederki, oraindik geratzen zaigu horretarako, baina Euskaraldiak daraman bizitza, ez da motza, aipatu digute, orain dela 3 hilabete, 2 hilabete hasi direla hemen inguruan biltzen, baina hau atzetik dator. Eta zuek lasarta aipatu duzu, baina nik hor pixka bat saltxeatzen ibili naiz, eta egian, ikusi dut, lehendabiziko lorea edo, ez? Egia auzoaren aurretik Lutxo Egia, aipatu beharra dago. Bai. Lutxo Egia performantze bat egin zuen Bilbon, hilabete egon zen Bilbon, euskeraz egiten, euskeraz bakarrik egiten, eta gero bere esperientzia horiek egunerokoan jasotzen zituen erantzunak eta esperientzia horiek berria egunkarian idazten zituen blog batean, eta blog hori handago oraindik ere eta irakurri daiteke. Ba, interesgarria, zerrazki sorpresa mordoxka bat eramango zituelako. Bera kontatzen du, nola kalean beltz bati, azal beltzeko bati euskeraz, beak zeukan jarrita erronka, euskeraz bakarrik egingo zuela, ez zuela beste hizkuntza batean egingo, eta beltzari euskeraz egin, da harek euskeraz erantzun, eta gainera eskerrak eman euskeraz egitziolako. Ze beak euskera ikasi zula, baina inok ez ziola euskeraz egiten Bilbon. Noski, lehen aipatu gura, horrelako esperientzia kontatzen ditu, eta hoiek nik uste dut izan ziela pixka bat egia auzoko taldea eta euskaltzale taldeak inspiratu zen Lutxo Egiaren esperientzia blog horretan, esperientzia horretan, ez? Hau sortzeko. Eta noiz izan zen hau? Egiakoan noiz? Urtebete ez da, denbora asko. Beraz, urtebete 2 urte gehienez. Joño. Bai, ez da denbora asko. Nik uste 2 urte izango direla, eta gero urrengo urtean zabaldu egin ziren, egia auzoko ekimen egin zen, eta gero beste toki askotan, Lasarten, eta beste Agurainen, eta beste toki askotan. Eta egia esan esperientziak, komentatzen duen blog hori eta, agian, markatu, gure, ez, datorrenerako ere, interesgarri izan ditekela irakurtzea, ikusteko ze egoera bizi izan ditzakegun, esatek handuen bezala ez jendea prestatu egin behar delako, eta pixka bat hortarako ikasteko eta gure burua formatzeko eta balio izan dezakelako horrelako esperientzia batek, ezta? Joño, pentsatzen dut hau gero Lasartera aipatu zuelako, badakit inflexio puntu bat izan zela eta gauza interesgarri asko jaio zirela Lasarteko esperientziatik, jakin nahiko nuke egian zertan hasi ziren, hau da, lehenengo esperientzia hori zer izan zen, zer da egiakoek martxan jarri zuten hori? Egiakoek ez dakitzen bat denbora zaritu ziren, ez dakitzen bat egun egin zituzten. Badaki txandaka ibili zirela. Txandak, bai. Nola txandaka? Txandaka, alegia, nik uste astebeteko txandak izan zirela. Astebetean egiten zuten batzuk ahobizi lana eta pasatzen ziren belarri prest izatera. Eta horlako txandak antolatu zituzten. Birrolak edo pixka bat ez dagoetzeko. Rolak aldatu zituzten. Eta gero beraien esperientzia pixka bat jaso egin zuten edo pixka bat eta hori izan zen nolabaiteko lehendabiziko kimua esan dezakegu. Bereik ere, egin zuten prestaketa lan bat egia da auzoan, auzoko dendariei eta auzokidei abisatu ziten bida, pasatu hola eta hola, egin nahi deu, euskeraz egin nahi deu, eta astebete edo ez dakit zenbat denbora izan zen. Ez dakit zenbat egin zuten, ez? Astebete baino gehiago izan zela, baino ez dakit zenbat. Orduan, adirazi zieten euskeraz egingo zutela, eta, onartu, normaltasunez, onartu zuten egoera. Lehen nahi zuen kontratu hori, ez? Bai, ala da, azkenean konpromisoa hartzen duzu jendarekin. Belarri pres figurarik ez zegoen, zan bakarrik euskeraz egitea. Euskeraz zekienak erantzutea eta hoxe zan euskaz egitea. Joño, eta egia bada gainera, lehen ere gaztengan pentsatzea aritu gara, oso bizirik dagoen auzo bat, ez? Iaia esan liteke modan ere badagoela, gazte jende asko bizi da gaur egun egian, ez? Asko bizi da, eta gainera, bada auzo bat, ez? Benetako bizi daukan auzo, herri txiki baten modukoa dena, ez da? Gauza asko antolatzen dituztelako, kulturalki, eta festak ere oso ezagunak, eta bada
ez, mugimendu handia daukan auzoa, ez, da, herriaren igual badaukan nortasuna, herri txiki baten nortasuna badaukana, ez Hori da. da, eta horrek albideratzen du, gainera funtzionatzea, hori, dendara joaten zaren, eta izu, hau egin behar dugu, eta hori, hiri handi bateko zentroa joaten zarenean, imaginatzen, FNAC batera, edo Zara batera, joan bertzara kontu honekin, ziur aski ez da berdina izango, ez? Ez, ezkenan harremanak gertuagokoa direlako, errexago joaten zarelako, ez, jende ezagunarekin hortaz hitz egitera agian, edo, ez, beste izan daitekelako nolabaiteko, ez, oztopo gehiago izan ditzakezulako, ez da. Egian jaio zen, baina bai da egia lasartegatik ezagutu du lau gehien bat. Nik uste pausorik haundina lasarten eman zuen. Batez ere metodologikoki. Hor ja pixka planteamendu metodologiko batzuk egin ziran, ahobiziarekin, belarri prestekin. Hor sortu zituzten bi figura. Eta hor pixka bat Pello Jauregi da nola ere metodologia horren sortzailea. Pello Jauregi da Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle bat, soziologoa bera, eta horrelako ekimenetan dabilena soziolinguistika klusterrean. Soziolinguistika klusterra da, pixka bat euskararen zabalkunderako, sustapenerako lan egiten duen erakunde bat. Eta justu Pello ari zan erakunde hortan metodologia bat garatzen enpresetan euskaren erabilera sustatzeko. Eta hortxe zeuden eusle figura, eusten diona, euskararen erabilerari eusten diona, eta figura hori da ahobizia. Eta gero zeon beste figura, ez nizakoratzen zizentzun, baina hortik atea zuten belarri presta. Hau da, egunerokotasunean agian hainbeste erabiltzen ez duena, baina baduena konpromezu bat edo jarrera bat, sustatu nahi izateko edo behintzat, ez? Hori da, bai. Eta hortik sortu zen, egintzan Lasarte Horiako 40.000 euskeraz ura, gainera aprobetxatu zuten ikerketa bat egiteko, eta ikerketa hortatik datuak lortu zituzten, lehen aipatu duen datu hori, alegia erabilera 20% haunditu zala parte hartzaileen artean, eta orain ere Euskaraldian Pello Jauregi dabil, ikerketa bat egingo dute, alegia parte hartzen duten denekin ez, baina hartuko dute, lagin bat hartuko dute, eta hor ikerketa bat egitekotan ere badira, pixka bat ze maitze ematen dituen eta aztertzeko, jakiteko aurrera begira, ze zuzenketa eta egin behar diran. Hori da, eta pentsatzen dut, orain ere aurreritzek agian jokaldi txar bat egingo didate, baina Lasarteko gara oso ezberdina dela, baita ere, ez? Goierrikoarekin alderatuta esan nahi dut, erabilpen aldetik, ez? Jakina, hemen ez dakigu zer gertatuko dan, egia esan, ze herri asko daude oso egoera desberdinetakoak, oso euskaldunak, oso erdaldunak, tarteko herriak ere asko daude, orduan ez dakigu zer gertatuko dan, eta segurasko herri bakoitzean gauza gauza diferente bat gertatuko da, eta gero ikusi beharko dugu tipologia berdineko herrien artean, gauza bera gertatu dan. Hori dena aztertu egin behar da dago. Hori ere interesgarria izango da, esan dut, esperientzia interesgarria, baina ondorengo datu horiek interpretatze hori ere horre mamia ateralko da. Bai, gainera kontua izen behar dugu, herri bakoitzak realitate bat, baina gu mugitu egingo garela, ez da, 11 egun horietan, eta guazen tokira guazela, ariketa hori egiten jarraitzeko aukera hori ere izango dula, orduan, nora mugitzen den nongo jendeak ere, azkenean konplexutasun bat dakar, ez da, datuak interpretatzerako garaian, baina hortarako daude adituak, orduan. Gainera, mugitu egingo gara gure lantokira, eta gure lantokia ez da izango gure herrian, herritik kanpoa lan egiten dugu normalean, eta ez bakarrik lantokian, baizik eta hor tartean 2 asteburu daude, eta 2 asteburu horietan jendea mugituko da. Donostira, hiriburura, edo Bilbora, edo toki desberdineta. Orduan hor sortuko dira egoera desberdinak, diferenteak, eta ikusiko dugu egoera horien nola kudeatzen diren. Esate bateako oso berezia da, ezta? Euskaraldia dago planteatuta biko harremanetan, alegia. Belarri prest, ahobizi edo ahobizi, baina gero, ze gertatzen da, kuadrilla batean, taberna giroan gaude, eta batzuk erdalduna dira, beste batzuk euskalduna, beste batzuk belarri presta, nola kudeatzen da egoera hori. Horrelako egoera biziko ditugu Euskaraldian. Eta bakoitzak kudeatuko du, iruditzen zaion bezala. Hori da, orain arte normalean ziurraski gaztelaniara joko luketen elkarrizketek, agian momentu horretan konpromezu hori hartua dutelako,
bueno, ea zer gertatzen den, ez? Hori da, beste gertatzen dan. Segurasko, dene jakingo dute zein dan egoera, zergatik gertatzen ari da, Euskaraldia dalako. Orduan, behar bada, egoera horri tratamentu diferente emango zaio, Agian eta gehiago- jendeak jarrera diferente hartuko du, Gehiago eta hori da baimenduko da, garrantzitsuena. Hori agian, da. ez? Egoera normal batean baina. Eta ez? garrantzitsuena hori da jarrera aldaketa hori ea gertatzen den denen aldetik. Eta jarrera aldaketa hori ere Euskararen mesederako aldan. Hori ere... Espero dezagun, hori da, Bai, hori da bueno, helburua, zegia, ez? zakigula zertatuken, denetik gertatu daiteke, eta egoera zailak edo deserosoak ere gertatzea Gertatuko posible dira, bada, noski, baina, bueno, hori kudeatzen esan duzun bezala, hori kudeatzen jakin behar dugu. Erki, lasarten aipatu dugu izan zuela trampolina, Euskaraldia honek, eta gerora, beste eremu batzuetara, euskararen arranzgunez diren eremuetara ere mugitu zen, Arrigorriaga eta Gurain irakurri ditut adibidez. Bueno, izan ditu esperientzia ezberdinak, azten joan dau, eta gaur egun uste dut, 300 herri baino gehiago daudela. Sartuta, azaroaren Bai, 23-tik, abenduaren 3 ospatukoen Euskaraldi horretara, ez? Haze sarea, Bai, nik baduka sensazio bat, txikitan ondartzan eukitzen nuen sensazioa da, bai? Egia da. Akoratzen naiz, 8-10 urteekin ondartza jute ginela eta batzuetan olatu handiak egoten ziren, ez? Orduan, gelditzen nintzen itxasertzean, begira, eta ikustean unuan urrutian nola izan haunditzen, olatu haunditzen, eta nik neurri batean hause ikusten dute Euskaraldiarekin. Hai dela olatu hori haunditzen, Olatu handi bat horrela, ez? eta derrepente, karo, zeintzan aukera, bi aukera zeuden, olatura lertu itxezan, orduan, aukeraz bazan, olatuaren barrura sartu eta busti eta olatuaren azpiti pasatzea, edoan gelditu eta olatua garrapatzea eta askotan, olatuarekin bateaz, han zanbuluk aguten zinen eta bueltaka, jiraka, eta bi aukera horiek nik uste hori datorrela, alegia, olatu handia dator, eta deno busti beharko deula. Hori esan barez, baina Deno busti hobeto beharko busti, deula. txilipurdika gero, Hori da, pinba baina bezala ondo horrela busti, joan baino, ez? hori da. Nik horrela ikusten dut pixka bat Euskaraldia. Erki, Goierrin ere, ari zarete bustitzen, gaur esan bezala, behasain eta Lazkauk ordezkariak ditugu, baina herri mordoska batetan antolatuak daude batzordeak dagoeneko, ez? Bai, nik, ez ditut ezagutzen datu konkretuak, baina, izan dut harremana beste batzordetako, beste herri batzuetako batzordetakoekin, azkeneko topaketetan ere elkartu nintzen bat edo besterekin, eta, badirudi, martxan hartuta daudela, ez? martxan, batzuk aurrerago, bestek atzerago. Bai, batzuk aurretik hasi dira, eta oraindik badago denbora. Oraindik badago denbora. Oraindik ez dago ez erritxita. Oraindik Ez, nahi ez. duenak badauka olatu ontara etortzera. Badauka bere surf taula Hori hartu eta zuekin hor sartzeko aukera, ez? Bueno, Eta egia da esan dugula, ez da, markatu, lan handia dela eta lana badagoela, baina, beti dago elkarlana egitea, eta, hemen gaur bi batzordako ordezkari elkartu garen bezala, beste batzuekin elkartzea, eta, elkarrekin gauzak egitea ere posible dela, eta egin daitekela, ez da. Herri horixe galdetu behar nizuen, justu zertan ari zareten, zauzu lan asko dago. Zer da batzorde horietan orain egiten ari zaretena? Hasi ginen Euskaldiaren kontuarekin, udaleko euskara batzordean hasi ginen, planteatzen pixka bat, euskara batzordean, Lazkaoko eragile jakin batzuk parte hartzen dugu, eta horrera baki genuen, parte hartu behar genuela, orduan batzar ireki bat antolatu genuen, batzar ireki bat, baina aurkezpen moduko bat, ez Lazkaoren aurkezpena baizik, zer da Euskaraldia, zerbait informatiboa, bai? Topaguneko Rita aldabaldetreku da, bai, ondoarin ez, bai. Etorri zen. Baina bizen puxka hori esan eta gero, hori dartzu, etorri zen. Gonbidatu genuen, pixka bat aurkezpena egitera, bera Zarauzko ordezkaria da, eta Gipuzkoako, nolabait dinamizatzailea edo koordinatzailea. Eta, bera etorri zen pixka bat, batzar horretara joan ginen hori, azaltzera, zer zen, zer da Euskaraldia, pixka bat zen informatiboa. Eta, hor elkartu ginen herritarrak, batzuk ordezkariak, hainbat erakundetakoak, eragileak, norbanakoak ere bai. Erabaki genuen beste batzar bat egitea, antolatzen hasteko gure artean,
Eta orain ari garena da, talde txikiak osatu, lantaldeak osatu ditugu, hainbat arlo ukitzeko, ezta, komunikazioa, ekintzak, arlo desberdinetan, elkartzen hasiko gara, lanak zentratzeko eta hortan ari gara orain. Eta zuek ere, behasainen berdin? Bai, gurean, nik uste ekimenak jaurlaritzatik dator, orduan udaletara iritsi da, eta udalek egin duten alegina izan da, pixka bat, herritar jakin batzuri deia luzatu die, eta ni akordatzen naiz, ez da asko, elkartu ginela, taldetxo bat, eta eman ziguten Euskaraldiaren berri, esan ziguten nola nahi zuten antolatu Euskaraldia, eta lagunduko algendun antolaketa hortan, eta hasi ginen martxan, lehendabiziko pausua izan zen, pixka bat aurkezpena antolatzea. Pixka bat herriari begira, aurkezpena egin zen, 11 egun direnez, herri bakoitzak bere 11 taldea aukeratzen du, nolabait ere Euskaraldiaren ordezkari izango diren herritarrak, eta Euskaraldiaren bultzatzaile azalduko direnak herrian. Hor lanak izan genitun, alegia ikusten gendun behasainen 11 gutxitxot ziela, eta azkenean erabaki gendun, egin dezagun 11 bikote. Alegia 11 biderbi egin gendun, eta aurkeztu genitun herriaren aurrean, eta baliatu gendun aurkezpen hori pixka bat, Euskaraldia zertzan azaltzeko. Deialdian egiteko, ez? Pixka jendea bustitzen hasteko. Orain fase hontan, herriari begira Euskaraldia zer dan azaldu behar da, jendeak aitu egin behar du hitza, Euskaraldia bera, eta zer da hori galdetu behar du, eta esplikatu behar zaio. Nik uste lan hortan ari garela. Pixka bat, azaltzen, saretzen, herrian, kokatzen orain digia. Erakunde joaten, lan hortan ari gara, pixka bat, erakunde desberdinetara, dendarien gana, talde desberdinen gana joaten, eta azaltzen, Euskaraldia antolatzen ari garela, eta aldi berean laguntza eskatzen, beraien erakundeetan zabalduko alduten, ekimen honen berri emango alduten, eta lagunduko aldiguten, izen emate garaia iristen danean, jendea inguratzen. Azken batean hori lan hortan ari gian momentu dutan. Nire ikusteari nahi zolatu, Ikusteari nahi zolatu hori, olatu ondia da badator, eta jakin nahiko nuke, 11 egun horiek nolakoak izango diren, pentsatzen dudalako, esan duzulako, intentzia dela, ez paparrekoak edo txapa bakarri, baizik eta nahi duzula presentzi izatea kalean, ez? Jendea jakitea, egun horietan zer ari den gertatzen, egitarau aldetik eta jaialdi moduko zerbait izan bar da, kaleak nola biziko du Euskaraldia? Gurean, eztabaida bete-betean ari ga horrekin, 11 egunetan zein behar du, txapa jantzi bakarrik. Hori da. Eta, oantxe egera bileratan, zerbait antolatu beharko deu, herriko taldekin batera, herriko taldea laguntza eskatuta, jakina, egun batean izango da trikipoteoa, urrengoan ez dakit, kantu jirakoak ateako dira, eta urrengoan ez dakit, dantza taldekoak. Orduan, pixka bat antolaketa hortan oraintxeari gara. Baino egongo da, hau da, kalea bizi... Gurean nahi deu, eta nahi deu gaina herriaren gandik sortutako eta herritarren gandik sortutako ekimena izatea, herria parte hartzea azkenean. Eta Lazkaban, antzera pentsatzen dut edo? Oraindik ez gara egitaragoan pentsatzen hasi, aurreragoko lanetan gaudegu oraindik, baina ikusiko dugu, gainera justu Euskaraldia bukatzen da, ez da, Euskararen egunean, ez da? Euskararen eguna, beti da... Eguna handia, bai. Eguna handia, ez da? Eta, Lazkaon presentzia handia daukana, euskaltegi handia daukagulakoan bertan, eta, horrek ere ematen digu bide, bukaera emateko. Nik uste dute Euskaldia bezero gehiago ekarriko dizkizuela. Baina bezero mota, jende asko behar bada parte hartu gabe geldituko Euskaldian eta penatan. Eta pentsatuko du, baldintza gutxienekoa da euskara ulertzea. Jarriko bazen dituzte ikastarotxo batzuk euskararen ulermena lantzeko, segurasko, jende asko inguratuko litzateke hortara. Egia da, beste modu batera agian, ez? Hau da, ez agian titulazio begira edo lanerako edo, ez? Baizik eta beste perfil bat, ez? Ulertu egin nahi dut edo, ez? Eta egia da hori komentatu izan dugu laguk hain batzarretan eta, ez?
egongo dela jendea, esango dena, nik ezin dut parte hartu, ze pena, ez? Geratuko dena zera horrekin, eta, pues, esan barko zei, baina datarren urtean, animatu, ez da horrek ere, emango digula... Urte batean belarri prest eta hurrengoan, hau bizi. Hau bizi, adibidez, bai. Hori da bidea. Joño, bai jauna, begira, hori lortzen badu Euskaraldiarekin nik uste, helburuak beteta egongo direla, zalantzarik gabe, eta gu guraldetik denbora amaitu zaigu, oso gustora, egon gara zuekin, eta ikusten dugu, benetan sinetxita zaudetela, hau dela bidea, eta hori seinale oso ona da. Gauzak aurrera emateko sinetxin behar da. Hori da, oinarrezko baldintza. Eta gero garrantzitsua ez da, iritsi behar garela azaroaren 23 pozik eta animatuta eta ez nekatuta, ez? Agian pare bat alitza aipatu lan handia dela eta ematen du, badirudit, ez, baina iritsi behar gara animatuta, alai eta gogo handiarekin, ez da? Ederki esan dagoa, bigote 1000 esker eta animo, horretik duzuen lan horretan, gozatu, hori bai, lanarekin, baina animo. Oso ondo. Eskerrik asko. Zuei, eta, nola ez azken kantu bat amaitzeko, eta Laidak aukeratu du, eta gainera, oso ondo lotuta. Arrazoi mordoxka bat zituen, gaurkoan aske maite aukeratzeko, ez da, zergatik? Bai, duela egun gutxi sartu gara, ez, udan, solstizioa bai, ez dakit nik ze uda izan behar dugun, baina bai. Baina, eta, justu iazko udako solstizioan, Gatibuk eta Izarok estrenatu zuten abesti hau, eta aldi berean, aske maite, aske bizi horrek, mezu oso zabala da, gauza askotarako balio du ez da, edo arlo askotarako, baina, duela egun gutxi ere izan da LGTBI kolektiboaren eguna, aldarrikapen eguna, eta horri guztiari referentzia eginez, horixe, Gatibu eta Izaro, ez da, eta aske maite. Esan dagoa, bikote, 1000 esker, ondo izan, eta zuei ere ikusentzulek 1000 esker, ostu gehiago zurekin izategatik, eta gogoratu garandik saio batzuk eratzen zaizkigula, eta horren ostugunen hementsi izango garela, eta gaurkoan Laida eta Patxi izan ditugu lekuan, beste norbait izango dugula, oraindik ez dakigu nor, baina norbait izango da, 1000 esker, eta ondo izan. San Juan bezperako gabazar goria espero dugu. Termometroek gora egingo dute nabarmen, bereziki kostaldean. Urteko egunik luzeena, urteko gaurik laburrena ere bai, eman diezaiogun zu, ekainaren 23-ari. Prest! Bat, bi, hiru, lau!